proiektunen barruan nagoelako. Egileen partaide, proiektunen partaide naiz. Hau da, Haciendo Barrio Haciendo Historia izenikoa, Auzolan historia eginez, proiektua hasi zen orain dela 2 urte edo gehiago. Hasi ziren pixkat, nola ia ziren 40 urte eta piko pasata auzokide mugimendu hasi zenetikan, garai horretan Franco garaian, Franco hilberria zen, momentu horretan, hortik ona, pentsatzen zuten gauza pasatu zen, ez? Orduan, momentu batean, pentsatu zuten, ze azeta ekimena talde horren barruan, ez? Gaur egungo, sostengo ematen duen mugimendua edo ekimena, horren barruan, pentsatu zuten, nola eginen dugu kontatzeko historia hori, ez? Hainbeste urteetako esperientzia. Ez bakarrik kontatzea baizik, eta kontatze horrekin batera nola mugitu aurrera begira, ez? Zer dena dago horregatik izenburua, ez? Eta hori ere, eztabaidatu asko, ez dakigu zer den hasieran, zer egin behar duzulen nola da izena, ez? Historia kontatu auzoa eginez edo auzoa eginez historia kontatu, ez? Pixkat hori da, hor dago oreka, ez? Eta nik uste kasu honetan izenburua oso ongi dago jarrita, ez? Gauzak bien batera dire. Auzoa egiten da amankomunean bestela, ez dago auzorik, eta amankomune prozesu horretan ere, badu bere historia eta kasu batzutan esperientziaren bidez aurrera begira edo esperientziaren bidez egiten duzu pentsaera edo helburua, ezta? Eta horrela hasi zen, dela 2 urte, ni garai horretan ez nagoen taldean, 2 urte edo gehiago hasi ziren, pixka bat pentsatzen nola, memoria historiko hori nola murgildu eta batez ere nola egin denon artean. Zen asunto honetan ez da historiagile baten historia, ez? Esan nahi dute, gaur egun daude taldekide guztien artean eta horrekin batera aintzinean ziren hor militanteak edo voluntarioak edo bolondresak ere denon artean idazteko hori eta horrela geroa ere idazteko, ez? Hasi ziren horrela eta, pentsatu zuten talde horretan, igual egin behar duguna da erakusketa bat, baina bukatu gabe erakusketa bat. Gauza bitxia da, baina badu bere zentzua, ez? Guk egin dugu, egin zuten 2 urteko ikerketa bat, lan talden, eta horretan atera ziren hito edo momentu une batzuk garrantzizkoak, ez? Jakina, hasierakoak, noiz hasi zen edo noiz sortu zen auzokide mugimendua edo auzokide elkarteak, nola beste baten, adibidez, beste data bat konkretu, nola auzoan lortu zen osasun etxea, beste bat nola sortu zen auzogune, auzoenea izeneko auzogune, gaur egungo lokala, ez? Noiz beste bat adibidez, noiz sortu zen azeta ekimena, hori ere sortu zen auzoan antolatutako jardunaldi batzutan, hau da, auzokideen artean, eta bar orduan, hori dena hartuta, pentsatu genuen, egin dugu olako denbora bat, denborako olako linea bat, eta jartzen gure ikerketa horre aurrean egindako ikerketa horretan sortutako olako momentutxo importanteak, ez? Baina, argazkiekin eta pixka, hemen ikusten den bezala, data batzuk, horrekin batera, bai auzoan ere sortu ziren edo gertatutakoak, ez? Eta dena hori batu horrela olako mural kolektibo batean, baina gure idea zen ez hori bakarrik. Gero jarri posit eta boligrafok eta dena delakoak, jendeak etortzeko eta hartzeko bakoitza bera eta esateko, mera adibidez, no? Hau da Antonio, Antonio Pérez Grat hildako aldapa
Aldapa tabernan hilako, bera zen jabea. Orduan, norbaitek etorri zen eta kontzu zen nola, honen ondorioa zen Zurriburgu elkartea sortzen. Guk ez genuen patu, baina norbaitek barzekien eta esan nahi dut, gure asmoa zen denon artean betetzea erakusketa, ez nik uste dut, nahiko gilortzu guzti. Batzuk jartzen posiak eta horrelako gauza, baina beste batzuk ere ekarri zuten bere argazki edo bere oroimena edo pegatinaren bat edo olako gauzak eta hemen guk ere eskatu genuen hori ez, baduzu materialen bat edo argazkiren bat edo dena delakoa, ekarri, eskaneatu eta guk batuko dugu hemen ez, eta horrela argazki batzuk hasieran ez zegoen, eta gero izan da, gehitzen ez da, eta datu da, olako kolas baten denon artean egindako erakusketa hori zen gure asmoa, ez? Eta, oraindik ere segitzen ari gara, esaten jendeari, etortzen den horako esan batzuk, igual dute, poster bat, edo kartel bat, ez dakit urteko jaiak ziren kartela, ez? Igual ezin dugu hori eskaneatu, baina eskatzen dugu, eta eskaneatu eta bueltatu, ez? Eta horrela ere, egin duguna materiala bildu, ez? Informazioa, memoria hori ere biltzea, ez? Eta, hori, asmoa zen, orain dela, COVID-en hasi baino lehen, hau antolatzea, baina ezin zen, hasi zen konfinamendua, gero, hortik aurrera, deno dakigu nola dagoen asuntoa, ez? Orduan izan behar da, hainbat hilabete pasa eta haure realitatea bihurtzeko, ez? Eta horregatik izan da, pixka bat, ez nahi genuen momentuan, maizik eta pixkat geroxeago, baina jendearen erantzuna izan da berdin, ez? Orduan, hau da, kanpoari begira edo publikoari begira, nolabait esateko, lehendabiziko pausoa, ez? Lehendabiziko izan zen ikerketa hori, egindako ikerketa hasieratik sortu zen ikerketa. Hau izanen da, bigarren ekintza nolabait esateko, batez ere, publikoki edo denok kolektiboki betetzeko. Eta, hemendik aurrera, badugu beste gauza batzuk pentsatzeko liburu bat sortu, material horrekin, hainbat elkarrizketakin, eta, ni konkretuki salsa horretan nago sarturik ez, edo hori zer dakit, agian posible izango litzateke datorren urtean edo datorren bi urteetan dokumental edo bideo bat egitea, eta bar. Sortzen ari ziren gauza, saiatzen gara, pixka bat, haman komunean egin, ez? Eta momentu honetan horretan gaude. Erakusketa izanen da, hasi ginen, ekainaren bigarren astea, ez dakit ez duzu, flyeren data konkretuak. Ekainean bertan, batu genuen honen plazara, zenpresatu genuen tokia proposena izan bertzen, ez? Jakina. Pentsatzen badugu zer den auzoentzako olako esparru bat, ez? Plazara. Eta, hemen gaude, eta izan da, batez ere ekainean, eta, pixkat dutzatugu uztailaren azken asteak, aste honetan, eta, hemendik aurrera, hala ere, gure asmoa da, jendeak oraindik oporretan izan bazara, edo hilabete bat pasa eta hala ere ez duzu deus bilatu, eta batean aurkitzen badituzu argazkiak, ekarri ere, pasatu hortik auzoenetikan, eta utzi zure materiala guk jasotzeko pixkatola, esan duen hasieran esan duen bezala, memoria kolektiba hori denon artean egiteko, ez hori da asmoa, eta batez ere memoria kolektibo horretan dauden ezaugarriak eta esperientziak, jasotako esperientziak ere oso garrantzizkoa dira geroari begira, hau da, auzoa eginez segitzen horretan, prozesu horretan, edo nahi dugun auzoa denon artean egiteko, ez? Erreflexionatu pixkat, zer egin dugu nahi narate, zein izan dire erroreak edo izan dire gauza onak edo lorpenak, eta hori ere, guzti horrek
zerke erakartzen du geroari begira, ezta. Guretzat hori da importantena. Eta eta batez ere horrekin batera baita gazteak ezagutzeko orain puntuan dauden puntuan nola heldu den mugimendua eta hortik aurrera eraikitzen, eraikitzen segitzen. Esperientziatik denok egin dugun bezala, gauza batzuk hartzen duzu, beste batzuk errefuxiatu, eta igual beste batzuk pentsatzen zu, nik ez dut horrelako errorik eginen, ez? Denon artean egiteko batez ere, eta erreflexiorako ere, baliogarria izango zen, pentsatzen dugu baietz. Hemen jartzen den bezala, hau izan da, atera genuen erakusketa honetarako publizitatea, hemen jartzen da zoran historiet idatziz, eta okupatu genuen erakusketa interaktiboa, komentatu den bezala, denon artean egiteko, eta hori, zein akatzan daude edo zein gauzak faltan botatzen duzun, jartzeko post batean edo posit baten bidez edo argazki baten bidez edo hola. Eta hemen dago, irakurriko testu txiki bat, nola egin genuen auzokidentzako deialdia, ez? Zergatik edo zein den hona etortzeko garrantzia, ez? Hau erakusteko, ikusteko, erakusketa erakusketa ikusteko, eta batez ere parte hartzeko, ez? Hori zen gure helburua. Hau bestelako erakusketa da, ez gara konformatzen zuk begiratzea egin, zuk ere eraikitzea nahi dugu. Alde Zaharrako auzoko mugimendu herrikoien mende erdia 10 metrotan sartzea iaia ezinezkoa da. Momentu gehiegi dira, auzoan bizi bazara, lan egiten baduzu edo besterik gabe auzoan ibiltzen bazara, dudarik gabe horietako asko gogoratzen dituzu eta baten bat barnean grabatuta izango duzu. Ez kezkatu, zure nahi ez bada ez duzu ezer utzi behar, edo zein argazki, dokumento eta bar erakusketara erakartzen baduzu, eskaneatu edo argazki aterako diogu eta berriro eramango duzu. Zen hasierako deialdia eta bukatzeko deialdi konkretu bat, hau da, efectivamente, 10 metrotan ezinezkoa da sartzea, historia osa, baina, zatika eta denon artean, eginen dugu, eraikitzen dugu memoria hori, 10 metroko baino gehiagoko memoria.
lehendabiziko aldean esan nahi dut erakusketa ireki zenetikan izan zen, esan dizun bezala, ekainaren erdialdea gutxi gora bera, uztailaren 2ak arte. Zeren, gero hemen plazara lokala itxita egonen da normalean urtero bezala. Orduan, etenaldi hori egin genuen egun hauetan, eta orain arte behintzat uztailak hasi baino lehen, egun 15 horretan ziren arratsaldeko bisitak posible ziren, edo hau irekita zegoen bisitatzeko arratsaldeko 5:00-tik 9:00 arte. Gero, oporrak hori pasatu eta gero, gaur egun, esan dut azken 15 honetan, uztailaren azken 15 ordutegia murriztu, hau da, arratsaldero 6:00-tik 8:00 arte bihurtu. Oraindik badago aste honetan, azken egun hauetan, aukera hona etortzeko eta ikusteko, arratsaldeko 6:00-tik 8:00-tara. Ikusten duzue kuadro txintxileketuta, eta asko dira, ekan nuen 48 kuadro, eta denak dira, alde zaharreko jendeak eta iturriek ere alde zaharrekoek denak. Lana asko ditu, hemengoan dira denak. Gehienak dira lehengokoak, eginita, koronavirusen koronavirusen denboran, egin zuen hori batzuk, erretrato batzuk eta mendigaia dena prestatuta. Nire kuadroak hemen dagoenean ez dakizen denbora pasatu dut egiten. Kuadroak iturriak eta asko denbora egin duena. Eta egiten dut denetatik, sakanan, badut San Donatok eta Etxarri lakuntzako gauzak, alsasun denetatik. Hau egin eredut honendako bakarrik. Alde zaharreko jendeari ikusteko eta iturriak eta bestela ni denetatik egiten dut. Iturriek, jendeak eta paisajeak egin dut.
ni margoten dut egunero. Eta lana horiek ikusten dute, zergatik lana asko dutelako, mutu asko betetan. Eta hemen denak dira oliokoe. Eta fondoa egita beste gauzekin. Olio da, ikusten duzuna olio. Eta bestela akrilikoa fondoa da. Bi pintura ematen dugu. Eta hauek ikusten duzu. Gehienak dira nola esaten. Denak dira nire moduan ni pintatzen dut olako gauzak hori ez dakit nola esan. Nire estiloa ez dakit ze estilo dakaten ere. Ez dakit nola esan behar duzut. Errealismoa. Errealismoa gehienak dira olakoak. Renazentismoa gustatzen zait asko eta horretatik etortzen da nire kuadroak. Horre estiloak. Nintzen txikitatik, zergatik, egon nintzen frairetan, eta jaman nuen hori olako premioeko horre frailetan 3 urte. Eta hortik, afitxile hortik, beti izan da. Leheno utzen nuen, eta banitzen Mexikora, eta Mexikon hasi nintzen, eta egin nuen hori kuadro handi bat paretan, eta hortik hasi nuen bai dela 40 urte, horra hasi nuen. Olako gauzek egiten, paisajeak gehienak. Eta gero hemen hasi nuen denak olako era hori erratratuak hasi nintzen guai dela 10 urte gutxiago. Paisajeak jamaten dut urte asko, 40 urte. Esan behar gehiago, begiratu nola diren erreratuak eta paisajeak. Ikusten baduzu hori da Dani, hor taberna batean dago lana egiten. Dani, hori botijo, aspaldiko oso komatua, baina hori hemen bai, alde zaharren. Hau egin nuen aspaldi, kuadro hau badu 15 urte gehiago. Ez dakitzen badutik da.
holakoak egiten nuen leno. Eta hori da, hau, neskoato hori, hor, joaten da hor, tabernetan eta hori useak eta hori saltzen dute, saltzen du, hori. Hora Pako izko, Navarrerian zegoen leno, familia. Pako izko. Hil zan, bai dela 3 urte hola izan. Vicente Serrano, badakizu izan dan, hori. Hau da behi, hemen bizi izan. Torcido eta Aurelio, egizena Aurelio. Hau da behi, gertatu zen, una hotel, bendulain hotela. Eta gertatu zen, hori da behi, iturri hori dek paretekoa, uste dut. Eta ez dakit zergatik dagoen horre hoteli hortan behi. Bueno, hor dago, bai. Hor da behi berre. Egiten du kuertin lana, kamarera. Bai, neskato oso jatorra. Hau da behi, Plaza Lagoain, dago, iturrio. Maria, alde zarrande ben, bizi da, honak. Hone txutxin. Txutxin nire da hone, oso da hone, nire da. Hau de behi, badakizu non dagoen hor takoneran eskin hortan. Hor dago, behi. Hau, esaten dute, joder, haze kuadro politxe da. Eta denok ikusten dute kuadro handizki, me kago in jo. Eta ni, zen nire ba. Eta nik nizan. Eta denok handizki, eta nik me kago alitxe ba. Hor nago, txapelakin. Bueno, behi, hola da. Oia tere. Tere oso launa, behi. Hau bere surte gabea da. Hau dago takoneran. Takoneran eta iturri hau
aldatu dute ja 4 aldiz. Lehenbiziko zegoen horre udalan atzekoan, behi. Gero horre pasio zara zatezen, horre dagoen monumento Los Fueros. Hor zegoen, gero takoneran horre zegoen, bueno, dago guai horre monumento de Gallarre. Eta guai dago hor. Hala bizuet, Baratxuren plazan, plaza de las Recoventas. Hau ere, da hori paretekoa, paret, paret. Pintora zen, pintora. Ikusten dut, abai. Hau da Antonio. Batzen du gitarra eta nagusi da hori tokilezako nagusia. Rosa Zaraldegi, una eskato maja ere. Ode, puntxez, taure zurdoz batile, bukatzen du. Hau da Maiet Maria, hijitoa, oso afamatua. Hil zango dela urte bat hola, hil zala, Maria, bai. Nacho Zengorai, eta ona, iguri. Jaime Txarri, hau ere, Jaime bizita. Jaime. Joli, emiratzen da asko da ere. Joli Trabudua. Hau da Juan López Mugarza. Unibertsitatean egiten dugu lana. Espe. Hau ere, Eduardo Lakasto. Hor, guai erretiratuta dago. Behia, ez zegoen horre unibertsitatean. Odek Toni alemana. Eta hori egiten du, hori instrumentuek, hori hartzen du hori kapitelak, erromaniko kapitelak hartzen du hori instrumentuek. Eta egiten du bere tailerrean. Haudek Kuko, egiten du lana Diario de Noticiasen. Hori jokatzen du panderoa, zutoia. Eta haudek Unai, joder,
Hau, iturri hau da hori, dago hor, Basasako zen, horret, katedralen onduen. Hau da, ekarrita, ekarrita Parisetik, hori dela urte asko. Eta 52an, batu zuen, egon zan, ayuntamentuaren atzekaldean. Hau da, Fermin Rodríguez, Germanen anegia. Hau Eskubi, Jose Mari Eskubi. Da, hil zan hau ere, hil zan. Hau de lagune, Carlos Zumbilla, jaten dugu. Mikel Vázquez, hemen de estafetan bizi dira. Hau ere, hil zan. Hau Pedrotxo, hil zan. Behi, erintzekoa zan. Inagoa. Eta hau da, txorro, etxakorrekin. Navarreko iturria, hodek ere Luis Paretikoa, hau, ekarrita. Ekarrita hau da neoklasikoa. Luis Paretikoa bezala, denak, jo, neoklasikoak, enitak. Patxi, akordeolari. Hogeten zuen asko akordioa hori estafetan zegoen. Hor ere dagoen pitatuta estafetan. Hau iturri hau dago eta Takoneran. Julian Gaiarreko iturri bai. Monumentu bat. Ramon oso famatua da, Fittipaldi, oso jatorra. Bai uste du dagoela hor infanta Elenan infanta o princesa o ez dakit ze izena behi. Hor dago behi, hor bie, Sadarran duen. Hau da, debei da hori izuitau Muñoz Berrio. Guai dela 4 hilabete hola izan da. Usan, ez dakit nola, patriarka. Iturri hau dago, deskalzu zen, dago. Hau debei da neoklasikoa egola, ez da, Luis Paretikoa ez da. Hau, oso politionetako. Behin. Hau ere, iturri hau dago, dago horri Plaza Castelluzun, kiosken dago. Bi dauka ez, toki batin eta beste aldean. Hau da, San, Antonio Salinas, Madero, hau oso laguna zan eta oso, ez dakit, oso jatorra denetati, hau, zan, COVID-kekin, koronavirusekin.
bi astetan nola izan. Hau ere, Konseilua plaza, Iturria da, plaza konsejo. Hor dago. Hor jarri zuen eta hor dago. Da bakarrik Iruñeko Iturria hor dagoen bere lekuen. Hor dago hori. Hau debeik eta hori pareteko, Luis Pareteko. Hau da Aldezarreko zentro komunitarioa, gestionatzen dugu 16 elkarte dugu honen gestioa. Udaletxea da eraikuntzaren propietarioa edo bera da horren jabea, eta hori 16 entitate gara hor egun gestioa duguna. Gestio hau hasi zen orain dela urte honetan, eta daukagu 4 urtetarako gestioa. Funtzionatzen dugun moduan da voluntariotza, guztia guk egiten dugu, bai guztien aktibitateak guztiak dira doain, irekita publiko edozein publikorako, ez dago inongo itxin eta hori, guztio gara, hemen partatzen dugun guztio, voluntarioa gara, entitate ezberdinen voluntariotza. Orduan, guztien artean egiten dugu guztia. Honek darama, nahi dugun guztia ezin dezakegula egin, baina beste parte oso polit bat auzokideek egiten dugula guztia. Orduan, bai entitateekin sortu da, entitateen artean sortu dira gauza ezberdinak, ezagutzen garelako guztiak elkarrekin, eta gauza politak sortzen dira. Aldezarreak behar zuen horrelako espazio bat, bai badugula auzonea, badela ere Zabaldi horrelako espazio baten antzekoak. Baina, biak pribatutasun bat daukate, nolabait esaterako, nahiz eta beti auzorreko irekita egon. Baina, bai eskatzen zela auzoaren aldetik zeozer publikoa. Eta, espazio hau badugu, bai auzoarentzat eta bai Aldezarrean gertatzen den bezala beti, bai dela badugu hiri kutsua, ez? Mundu guztiak nahi delako Aldezarrean gauzak egin, edo Aldezarrean dagoen espazio batean gauzak egin. Orduan, bai ez garela bakarrik auzoarentzako, baina, bai auzoak arnastu du horrelako espazio batekin hemen egin daitezkelako gauza asko eta hori, auzoak kudeatzen duelako, nolabait. Gaur egun baditugu bi esposizio, bat da azetakoa, dela auzoan zehar azkeneko zakitzen bat urteetan atzera begira izan diren arazo, problema, jai eta ekintza guztien pixkat bilketa, memoria egiteko egiten ari direnak. Hori proiektu oso potolo bat da. Eta gero bestaldetik badugu Albaroren esposaketa, dela auzokide batzuen erretratua, eta gero Aldezarrean dauden iturri batzuen, iturrien kuadroak. Eta gaur egun horiek dira dauden biak, baina hemen egon dira beste esposizio ezberdinak, eta espazio ditugu bi espazio esposaketetarako, ez oso handiak, baina edozer esposaketa hemen egon daiteke, bai eskatzen duguna, hau voluntarioa denez guztiz,
bai eskatzen dela bakoitzak bere esposaketa zaintzea, azkenean hau irekitzeko voluntarioen ardura da, orduan lan hori bai eskatzen dugula. Eta gero, esposaketa ez aparte, hemen edo zer gauza egin daiteke. Eginda tiro con arco japoniarra, eginda pilatesa, eginda ezagit, giganteak ere hemen entxegatzen dute, musika, dantza, teatro, ezagit, bilerak ere egiten dira maiz, baita ere ludoteka txikiekin, azkenean espazioak uzten duen, topiagatik uzten duen edo zer gauza egin daiteke. Egia da pandemiarekin, gauzak murriztu dutela bai aforoak eta guzti hori, eta hor gaude pixka zailtasunekin, baina uste dut leku guztietan hori ere gertatu egin dela. Orduan, hemen hori sartzen da edo zein gauza beti doain izan da, lukrorik gabeko gauzak eta pixkat filosofiarekin bat zen aktivitateak. Espazio hau ireki genuenean leku honetan, berrikuntzaren ondoren, ireki genuenean izan zen 2019an, eta 2019an izan genuela pandemia ailegatu bitarte. Izan zela esplosion, eta egunero hemen bete eta jendez gainezketa bat. Gero pandemiarekin egon gara itxita 2020ko urria arte, martxotik urrira, itxita guztiz. Eta bai urrian kostatu da pixkat jendeari bueltatzea, baita ere hori aforoengatik, aforo oso txikiak bagenituen. Bai aforoak handitzen hasi direnean, geroz eta jende gehiago harturatu zego, baita ere pandemia hobetua da. Baina, baita pandemiak guretzako izan da pixkat handikapa hori hartu gaituelako hasieran geun denean golpean. Baina geroz eta jende gehiago harturatzen da, geroz eta azkenean hau da hobeto ezagutzera ematen gaituena. Eta geroz eta jende gehiago, baina hori pandemiak eragiten gaituela modu txarren. Hemen gaude irekita, uda osoan irekita egongo gara nahi baduzu etorri, atxaldetan, 5:00 8:00 gutxi gora bera, aste tartez. Eta hori, nahi baduzu jakin zer hemendikan, gerturatu eta bai.